geroa dugu argitzeko. Argiak garen enean, orainare argitu behar dugu. Itzaletan aspaldi ekin genion bidea argitzeari. Denboraren makina geratu ezin den garaiotan, baina aurrera egiteko, gelditzea ezinbesto baden garaiotan. Iluntasunean erakutsi ziguten amesten, komunikazio leioak zabaltzen, amesteko faktoriak bizitzen, adinik gabe denentzat adina sortzen. Ondarraleak elkartuz gazteluak eraikitzen, behar ez diren gaztelu guzti horiek botatzen. Bakarrik eta bakarka ezingo ginateke iritsi onaino. Eta horrein zer? Bametxetako gazteluak egurrezko bilakatu ditugu, eta horiek bizitzeko etxolak ireki. Aiaraldeko lurgainak euskaratik ondu, komunitatea adar askotatik euskara zerrotu. Eta bidea lagunok ez da hemen bukatzen. Gero argituz, bagoaz.